Eta erakundeak agiri bat publikatu du gaur gudari egunaren karietara. Hamarkada hauetan bidean galdutako burkide eta minkide guztiak gogora ekartzeaz gain, Kataluniako prozesuari buruzko hausnarketa egin eta prozesu horrek Euskal Herriarentzat utzi beharreko ikasgaiak aztertu ditu. 78ko erregimenaren zartadurak agerikoak direla dio, eta Kataluniako prozedura dela eta gaur-gaurkoz erregimen hori pizza dezakeen errealitate nagusia dela. EAJaren jarrera salatu du, eta Euskal Herrian eztabaida politikoa ez pizteko eta berezko prozesu bat ez abiatzeko zenbait egiten ari diren ahalegina salatu du. Herria eta herritarrak protagonista izango dituen prozesu baten alde egin duetak. Prozesu bat non indar metaketa eta herri aktibazioa funtsezkoak izango diren. Erabakitze eskubidea onar dezatela baino, euskaldunok egikaritu dezagula izan beharko litzateke helburua etaren ustez. Edozein kasutan, erakundeak argi esan du ondo baino beto dakiela datorren ziklo politikoan ez dela eragile nagusietako bat izango, eta dei egin die honen bestez, ezkerreko independentista guztiei erronka honi euts diezaioten.